Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri, bigarren kafera gaur asteazkena da eta beraz, gaur musika giroan egingo dugu saioa. Horregatik, bueltan da, Pablo Zurutuza irastorza. Urte berrion, Pablo? Urte ez dakit, baina ikastu urtea zuekin astea esan. Goza da. Oi, ze pelota. Eta bai, asteazkena da, beraz, inigo mesedez, igo musika. Ura ez da gardena, beteta dago, kresala ez da gazia, ez da itxasten, kalatxoririk ez da, kalak bakarrik, zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan. Ba, izue, hemen itxasoaz ari garela, 1939ko iraiaren 3 gaurko egunez, Winnipeg ontzia Txilera iritsi zen, Espainiar Errepublikako 2200 errefuxiaturekin. Pablo Neruda olerkariak antolatu zuen bidaia Espainiar imigraziorako kontsul ordezkari izendatuta. Abuztuaren 4 atera zen Winnipeg Pulak herri frantsesetik Txileko presidente Pedro Aguirre Zerdak harrera egin zien Valparaison eta elkartasuna adierazi zien erbesteratu guztiei. Eta entzun hau, itxasontzian zioan Euskaldun talde batek abesbatza osatu zuen bidaian. Ara iristerakoan Santiagon zegoen abesbatzarekin elkartu zen. Bereziki, Eusko Gaztedila taldeko kideek osatzen zutena. Eta itxasontzi bat aipatuta, kontatu behar dizuet, 1902an Bilboko Euskalduna ontziolan lehen itxasontzia ureratu zutela. Portu izena jarri zioten, ontziolak lehen mundu gerran urrezko aroa bizi izan zuen, eta urte honei 1930ko hamarkadara arte eutsi zien. Hala ere, gerra zibilaren ondorioz gainbera etorri zitzaion, zailtasun handiek izan baitzituzten kontratu handiak lortzeko gerra bukatu eta hurrengo urte horietan. 1984 urtean azkenengo itxasontzia eraiki zuten eta 1985 itxi zuten Euskalduna. Gaur egun Euskalduna jauregia dago terren horietan, eta horregatik du izen hori. Horrez gain, eraikinaren diseinuak itxasontzi baten itxura gogorarazten du, eta hori irudikatu nahi izan zuten behintzat, arkitektuek. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora nadamate eta ez dakit noda. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora nadamate eta ez dakit noda. Agur nere ama laztango xoari, agur nere maite politari. Ez egin negan, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Euskalduna jauregi ezari ginen eta kontzertu asko egiten dira bertan, han izango da bulegoren azkena azaroan, etenaldi egingo du taldeak, baina agurtu aurretik emanaldi bereziak prestatu dituzte Euskaldunarako. Bueno, baina horren aurretik beste makro kontzertu bat, edo bat baino gehiago ere, baitugu aste honetan bertan, adibidez, Peio Reparazek mitoaroa 2 eskainiko digu, ostiralean hasita Donostiako Ilunben. Joan den urtean Navarrarenan lortutako arrakastaren ondoren, egun gutxi hori falta dira ikuskezun berrirako. Irakurri dudanagatik bintzat, egon da 50 gonbidatu izango ditu, eta inauteriek berriro ere protagonismo handia izango dute.
Tira baina jarraitu ezagun efemerideak aipatzen. Gaurko egunez, 1955 jaio zen Steve Jones, gitarrista ingelesa, Sex Pistols punk taldeko kide gisa ezaguna. Gerora The Professionals taldea osatu zuen Paul Cook bandakide ohiarekin. Bakarkako bi disko kaleratu zituen eta Johnny Sanders, Iggy Pop, Cheap Trick, Bob Dylan edo Thin Lizekin lan egin du. Eta baita Freddie King ere. Blues gitarrista abeslari eta konposatzaile estatubatuarra. Blues gitarraren 3 erregeetako bat da, Albert King eta B.B. Kingekin batera. 1976ko abenduaren 27an hil zen bihotzeko arazoek eta ultzerek jota, 42 urte zituela. Eta gaurko egunez jaio zen Al Jardine musikari, abeslari eta konposatzaile estatubatuarra The Beach Boys sortu zuena. Taldeko gitarrista erritmiko bezala da ezaguna, baina noizbenka ahots nagusiak ere egiten zituen. Help Me Ronda, Then I Kissed Her edo Come Go With Me singletan adibidez. Baina eriotzak ere aipatu behar ditugu. Duela 6 urte zendu zen LaShawn Daniels, Amerikako estatu batuetako kantautorea. Agian bere izena ez duzu ezagutuko, baina Destiny's Children Say My Name edo Lady Gagaren telefona bestiak idatzi zituen. Autoistribu batean hil zen Hego Karolinan 41 urte zituela. Eta duela 15 urte hil zen Mike Edwards Electric Light Orkestra taldeko kide sortzailea. Istripu sinestezin batean zendu zen 600 kiloko belar fardo erraldoi bat, muino batetik bere erori eta bere furgonetaren kontra talka egin zuen. Musikaria bertan hil zen. 1972an eman zuen lehenengo kontzertua taldearekin, eta 1975ko urtarrilean azkena. Urte hartan taldea utzi eta budista bihurtu zen. Deba Pramadari izen hartu zuen, eta biolontxelo irakasle egin zen. Mr. Blue Sky's up there waiting, and today is the day we've waited for. Oh, Mr. Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so. Tira baina efemeridek alde batera utzita gaurko saioan ere murgildu beharko dugu eta kontatu beharko diegu entzuleei, Oiuri, zerra izango dugun gurekin? Itzen bila proiektua ezagutuko dugu, Euskarazko kulturistegi garaikide baten bila dabiltza, Euskarazko kultur lexiko moderno bat garatu eta finkatzeko, eta ane, ugalde kontatuko dugu dena. Gainera, Arima Soul etorriko da gurera, eta gaua diskoa zarituko gara. Soul, funk, disko, denetarik topatuko dugu diskoan, eta galdera asko egin nahi dizkiegu. Epa, doinetatik aratago tarteko atal berri bat ere izango dugu musika gomendioekin, abestien gomendioekin. Eta zuzketa bat, adigon. No. Juan Ignacio Artxogarekin ere telefono zariko gara, ipatu bezala, gauza asko hurrengo 2 orduetan zuekin elkar banatzeko entzuleok, baina martxartu beharko dugu Iraiak, iruditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Koreografia aztu duen gizona Pablo Zurutu zaira estortze, unon! Urteko lehena du eta, makal. Egizte bainik, Zuekin entzuleoko Juri ezeiz arandi, egunon? Egunon. Eta izketan ari zeizen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1018 garrena du, Iraiak 3. Goizak 10 eta 15 minutu, gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan esandakoa ongi etorri naiz irratian zarete. Bigarren kafean eta batzuk oraindik lehenengo asoiek hartu dugu. Ez da ohikoa hau, Juri? Ez?
Goizeko 10:17 eta Ekiza, Jurgi Ekizaren lan berriko kantu eder honekin, noizbenkarekin abiatuko dugu gaurko saioa. Atzo aritu ginen, musikari lapurtarrarekin eta kontatu genizuen datorren asteazkenean gurean izango dela, gaurari masoulek emango diasera, gure elkarrizketa akustikoei, baina datorren astean formato intimoagoan, gitarra eta hotxak bideratuta, gurean izango da Ekiza. Logaltze baten korapiloan, hitzarruntura auskatzean. Gorka Santesteane gure txatean utzi du. Ei, Pablo, guapo, uda honetan muganekin igaro det nire bidaia Galiziko kostatik. Apa, Gorka, Galizien egon zen nire, Bai? Bai? Mu. Ez da, aurkitu, Gorka. Ez eske Gorkak bakarrik bidaiatu nahi zuen. Ze Gorka kontatu digu bakarrik bidaiatzea gustatzen zaiola, eta gozada badala. Agian ikusi zaitu Galizian, eta ez ikusiaren egin du. Eta horregatik jarri du, gero bestia. Ja. Ez dut imaginatzen, Gorka, Pablo Zurutuzak gertu izan da, ari kasurik egin gabe. Egia da. Nire urteko azken kontzertuak Gorka Orbizu, Tolosan eta Bulego Bilbon. Jo, Maialen Teiabide ala Ordiziarra. Hau ez dut ulertu. nik ere ez da. Ez egit zera aipatu, ez dugu Ordizia aipatu, ez dugu Maialen Teiabide aipatu, zer gertatzen da? Maialen Teiabide badakite Ez da debak... Ordiziarra? Ez, berez mutrikuar debarragoa dela baino. Bere etxea mutrikuko lurretan geratzen dela, baina Maialen Teiabide badakite deban deba jazz edo horrelako egitasmoren batean dabiltzala, eta tartean egon bartzuela Maialenek, eta horrelako kontzerturen bat bazuela, baina hortik aurrera ez dakit Ordiziarekin zelotura izan dezaken. Gorka ez doa lazerak ikustera, bale, Gorka, ados, laseo geratzen gara. Ederra dantza inigo bikain, Pablo Sei, Goiuri Zazpi, irabazle. Dotore. Eskerrik asko, Gorka, zuen maite dutak elkar banatu gurekin, bai txatean, baita gure WhatsAppean ere, 688 zazpibi, 5 4 8 4 wow, udara. 688 zazpibi, 5 4 8 4 hortxe helarazi diezagukezue zuen maite duta, eta guk hemen elkar banatuko dugu gure entzuleekin. Pablo Zurutuza, dantza justu xamarrean, baina maite duta prestekarri duzu? Ekarri dut, nahiko flojoa zen. Ei? Orduan bi esango ditut. Maite dut eta gero maite dut ez, Oso ondo. ondo azteko urtea. Bota. Maite duta nahiko basikoa zen. Iraia. Neri Maite iraia duzu. gustatzen zait, jendea, neri rutina gustatzen zait. Mugarena Baina- bestiren batean iraia aipatzen da? Oraindik ez. Iraia eta kafea, ja ditut bi egin behar, gure bestire bateako, baina bueno. Niri gustatzen gara gainera da kejatzea. Orduan iraian beti kejatu zitezke gehiago, ze hasten dira rutinak eta, Bai. bueno. Horitzen bat, kejatzearekin batera, hemen estudioan kamera berri bat jarri dazue, Bai, kasu honetan nire, YouTubeen zaudetenak ikusiko duzu, eta Twitchen zaudetenak, baina nire ezkerrean galditzen da, zuentzan nire eskubian, eta itit kriston burua, toma honek. Baina ikuste, dudana, ez? A ver, Pablo, barkatu. Zure ezaugarri fisikoen inguruan nonbait jardun bada, bigarren kafean izan da. Bai. Hemen burua hundi deitu zaituzte alde eta izkin guztietatik. Eske gaina jartzen dira zuen naita, nik uste Barkatu, kamera hau hemen. badago argazki bat zu alde metan, batetik. eta da buru bat Bai. jostaiuzko gorputz batekin. Bai. Beraz, ez dakit, ze gaixua. puntutaraino gure kamaren ardura. Urrengo azteazkenean inigoren tokian ikusiko nago zure eserita, eta... Ados, baina etorri pixkat honeago, urbildu ni. Hor ja pixkat perfiletik Horrela, ja horrela, moldatzen horrela, duzu. beto, Asko beto. zaudete. Bestea gauza, Bueno, bestea gauza da. Kaso egin Hori zen, gure. markatu, hemen txatu. Gaina ja, egin dio gorrela eskuarekin, hasi da inteligentzia artifiziala aktibatzen, hasi da mugitzen Ai, ai, kamara. Ja, ari da dantzan. Komeriak. Tira, entzuleok, Pabloren maite dutak eta maite dutezak eta bestelakoak hauesek, Goiuri zure maite duta prest duzu? Bai, begira, ezakit zuen herrietan, inogo zure herrian badakitze, bizilagunak gara, baina Facebooken izaten dira taldeak, hau da, Tolosakoak, Tolosarrak, Hernanikoak, Baionakoak, eta orduan jendeak horri idazten du, ez dakit, ohikoena da jendeak kexak idaztea, ez? Tolosako taldean behintzat, jendeak idazten duena da, gaur ere berriro txakurkaka bat topatu dut nire etxe atarian eta nazkatuta dago txakur jabek ez dituzte horrelako gauzak zaintzen eta beraien ardura da, bla bla, eta agian horrengo gunean sartzen zara eta gaur ere autobusean, herriko autobusean bete eta lepo joan da eta ez esertzeko lekurik ez eta beti horrela gabiltza eta ze gaizki, eta agian horrengo gunean. Gaur ere gauean gaztetxo batzuk leio azpian izan ditut buiaka eta ezin izan dut lorik egin, eta bueno, keixak horrela. Eta gaur goizean sardu naiz, ze kuskuxatza gustatzen zait. Egia da,
iruzkina jartzen dituzten gehienak, adin batetik aurreko pertsonak direla, egia da Facebook erabiltzen duten gehienak ere, orain adin batetik aurrekoak direla, baina ni sartzen naiz. Ze sotilki esan duzun. Bai, ni sartzen naiz eta kuskuxatu egiten dut, ze batzuetan. Niri goiuri zeizarandiak behin esan zian duela 2 urte, Facebook zela Instagramen backapa. Hori da, bai. Ez dakit backup hitza euskal hiztegian sartuta daukagun edo ez, baina hori laizte argituko dugu. Baina orduan kontua da, kuskuxatzea gustatzen zaidala, eta gaur sartu naiz, eta herritar batek idatzi du. Jo, egunero ikusten ditut kexak, kotxea gaizki aparkatuta, txakurreka, kristalak ez dakiz zer, eta pentsatut talde honek ez duela zertan horretarako izan soilik. Orduan kontatu nahi dizuet, jo, napolitana batzu janditu dela ez dakitze okindegian, eta hori ere txalotzeko moduko dela, eta ian herrian ez dute denek okindegi hau ezagutzen, eta jakintzen zuela, okindegi honetan produktua oso ona dela, eta izuta gora zuek, eta haupa, eta pentsatut, jo, egia da, haino ituta nago, talde horren izaera izatea, kexak, ez zitzai dela bururatu niri ere ez, inoiz iruzkin bat jartzea esan ez, jo, gaur egon naiz, ez dakit, agian herriko ambulategian eta jose ondo hartatu nauten, edo, jo, opari bat erostera joan naiz bitxi dendara, eta jo, ze gauza politiak dauzkaten, eta egia datzai dela bururatzen horrelako jartzea, eta ikusi dudanenan, pentsa dut, jo, hau pasu, hau idatzi duena, eta haupa, gure inguruko gauza politiak ere, txalotzen eta ikusteko gaitasun hori duen jendea. Ze ona, nire maite duta herriarekin lotuta, barka iguzu entzuleo, gaur Tolosan zentratuta jarraituko dugu, bigarren kafearen Tolosa. Hau izan daiteke edozein herritarako. Bueno, nik nolabait borobiltzearen esango dut maite dudala jendeak ola gauza erosamarrak egiten dituenean. Eta egunotan Tolosan badaukagu gauza bat, Euskal Herriko edonork guri buruzko txistiak egitea ekarriko lukeena. Eta ekartze duen aldeune horri batean. Ze ondartza bolei txapelketa bat jokatzen da Tolosan iraieko lehenengo asteburu honetan. Nahiko xume hasi zen, ez dakit, ostirala eta larun bateko lehiaketa bat izanik, eta 15. edizioa betetzen ari da, Tolosako plaza ezberdinetan, aurten Euskal Herria plazan, adokinatua den plaza handi horretan, kami pare bat are ekarri, eta antxe, brigadakoak lanean egoten dira, areazko zelai bat, edo areazko jolastoki bat osatzeko. Eta pixka txistea dirudi. Zuk, Pablo, bazenekin hau? Hemen ikasi dut. Ez dakit gauza xelebreak dira, baina 27 taldek hartzen dute parte, ia 200 tolosarrek, talde mistoak dira, giro ikaragarri polita egoten da, DJ bule egoten da, antxe, pixkat MC lanetan, musika jarri eta esatari lanetan. Eta oso giro polita sortzen du, eta oso gustoko dut, eta batzuk kanpoko Euskal Herriko beste txoko bateko lagun batzuk hementze biltzan, esan nahi zu, guazen plazara ikusi eta pixkate flipatu egin zuten. Eta etorri zitzaidan irudi bat burura, txiste bat egin zuen norbaitek, egia da, pixkat ondartza giroa sortzen dela horren inguruan, ez? Eta falta da hemen bukatzen dutenean etortzea metal bilatzaile, altxor bilatzaile horietako bat iluna barrean, badakizu, beti nahi izan dudala egin kantu bat altxor bilatzaile, iluna barreko altxor bilatzaile horien inguruan, edo behintzat hori abia puntu hartuta, eta egin behar duzu, eta bai da. Orain Pablo esan duenean, kafea eta iraia behar dituela sartu muganen letretan, burura etorri zaite egin gizun hori. Eta are gehiago, ere, bai. Pentsatu nuen, oso politi izango zela, pixkat inauteriak out of context bat egitea goiuri, eta altxor bilatzaiez disfrazatzea, eta bukatzen denean azkeneko partida bihar edo etzi, ara joan eta metal bilaketa lanetan hastea, Iñaki Erolak bere balkoitik argazki bat atira diezadan. Pentsatut, egin behar duela. Nik proposamen bat agat. Bota. Kantu bat baino egin podcast bat. Igual, 7 saioetan ez aurkitu ezer. Eta 25 minutuko podcastak, gaur ere, pi, ez da ez zera gertzen inoiz. Eta behin... Podcasta zer da, 22 minutu pi, eta inigo esaten, beste baloi bat, plas, markatu. Gaur ere zer, izatea dramatikoa podcasta. Hau zen ideia hori. Eta 2026ko Ricardo Arregui saria, pi, podcastaren zat. Baina orain salitre
flota en la memoria del... Bueno, ez diogu abizetu, baina gure gorko lehen gonbidatuari akaso maite dut ereskatu beharko diogu. Ea, zer maite duen ikuste dinamika ulertu duela nugaldek, ez da? Bai, ulertu egin dut. Egunon, zein da zure maite duta? Ba, nire maite dut, agian naturara ejutea, mendian ibiltzea, lagunekin, eta... Agian bai, igandeko plana, ez? Bizkat, igandeko planak gustatzen zaizkit. Igandeak natura giroan. Bai, asko. Ondo? Que salir a buscarte. Entzuleo Kike Gonzalezen salitre kantuarekin egin ditugu azken minutuak, 10:28 minutu izango dira 8 segundu barru, eta gu bagoaz aurrera esan da bezala, gure lehen gonbidatua, behar bezala aurkeztera. Keep calm and bigarren kafea. Izpilu parean Arro irrie itean Eme oldar korretan negarrari Beldurrik ez dioten gizonetan Karminezko espainetan Txiste txarrenek erantzun dituzten Gau beltz, sonambulu, botox, gatzbako edo gibelegin. Urteko lehenengo 6 hilabetetan, Euskaltzaindiak 764 forma berri jaso ditu bere hiztegian. Urtarrilean egintzen bezala, sukaldaritzaren arloarekin jarraitu dute, eta beraz, orain, euskarazko hiztegian topa ditzakegu farfale, taiarin, txipiroi tinta, zeintzuri fresko, gazta ondu, erdi ondu edo ketu, idiazabalgo gazta, erronkariko gazta, saltxa napolitarra, albariño, bojula, chardonnay, somontano, armainak, orujo, erreserbako ardo, maiko ardo... Eta ez dut jarraituko segulako amaiketakoa egingo dugula bestela. Edo kristoren amaiketakoa, edo demasakoa, edo itzela, edo izugarria, ikaragarria, tumatxa. Euskerak etengabe sortzen eta egokitzen dituelako hitzak beharrei erantzuteko. Gizartearen arazoa den ardura komun den honetan Eta behar horietatik sortu da Hitzen bila proiektua. Bereziki, kultura arloan euskarazko hiztegi garaikidea izateko beharretik hain zuzen ere. Jakin badakigu, kultura munduan aritzen garenok anglizismo asko erabiltzen ditugula. Script, paneatu, fade out, plot twist, cliffhanger, biopic. Beraz behar dugu eta nahi dugu proiektua gehiago ezagutu. Beraz gurekin dugu, Ane Ugalde, egunon. Kaixo, egunon. Helburua oso potoloa da. Euskarazko kontzeptu berriak zabaltzea eta barneratzea, eta horrela komunikazioa aberastea, eta horrela inguruneetan nortasun kulturala bestea, ez? Hain helburu potoloa izan da, nondik hasi, zaila egin zaizu aukeratzea? Ba, behitzu, nielik eta behin, Hitzen bila proiektua zer den hobeto ezagutzeko, garrantzitsua da ere mediatak zer den ezagutzea. Azkenean, proiektu honen sustatzaile gera, eta jakin behar dugu zergatik erabaki genuen, ez, proiektu hori aurrera ateratzea. Orduan beno, mediatak Sormen ekoizle eta ikusentzunezko agentzia bat gea, Bilbon gaude kokatuta, eta 15 urte baino gehiago daramatzagu, bai kultura, teknologia eta entretenimenduaren arlotan lan itzen. Gainera, ekimen propioak ere bultzatzen ditugu, adibidez Anima Confest, zebada Bilboko animazio zinemaren nazioarteko jaialdia, 7 ediziotik egiten duguna, eta baita ere bideotikan, zebada arte digitaleko beste jaialdi bat, iria, hiri galeria irizgarri eta ireki bihurtzen dituena. Gainera, kulturari eta teknologiari lotuta dauden espazioak dinamizatu eta bultzatzen ditugu, Bilborrok eta La Perrera agian ezagutzen dituzuenak. Noski. Eta, ikusentzunezko proiektuak ere egiten ditugu, eta Amazon Prime, Primeran eta Filmin bezalako plataformetan daude. Eta zergatik kontatzen dut guzti hau, ez? Kulturalekiko lotura handia dugulako, eta hor, behar izugarria zegoela konturatu ginen, eta gu kultureko izleak garen aldetik, zineman eta arte digitalean, komunikazioan lan egiten dugu, eta orduan ikusi genuen,
kulturaren alorrean euskarazko hiztegi garaikide berri baten beharra zegoela. Orduan Itzenbile proiektua sortu egin genuen, daramagu urte bat ja horrekin lanean, eta profesional ugarirekin batu egin gea, profesionalak badira kulturaren alorrekoak, bai musika, dantza, antzerkia, zinema eta literatura, eta Euskal Herriko 5 lurraldetatik datoz, azkenean, euskara oso hizkuntza aberatsa da, eta errealitate guztiak barnean hartu behar dira, hori garrantzitsuena da. Orduan, elkarrizketak, solasaldiak egin ditugu haiekin, hori izan da lehen pausoa, proiektua azteko lehen pausoa, haien beharrak ere ezagutzea, eztabaidatzea, ikustea, zer behar den. Orduan, online eta horrez aurre egin dira, eta, Itzenbilaren webgunean badauz bideoak, ikusi nahi baldin badezute, hor daude, itzenbila.eus da webgunea, eta, Itzenbila, euskarazko, zer nahi dugu, ez? Euskarazko kontzeptu berriak zabaltzea eta barneratzea. Azkenean, zugo jure esan bezala, ingelesezko, gaztelerazko, frantsesezko, hitz termino ugari, agian gehiegi erabiltzen ditugu askotan, eta euskarazko kontzeptu berriak edo modernagoak direnak deskribatzeko zailtasunak daudela ikusi dugu. Orduan, gabezia horrik euskaraz edukia sortzea eta komunikatzea zaildu egiten du askotan, batez ere kultura eta sormen ingurutan. Eta horrela aberastu nahi dugu, guztion artean, azkenean proiektua guztion artean egiteko zerbait da ere, profesionalei eta ikaslei bideratuta, baina baita ere herritar guztiei. Orduan proiektu honek badauz fasea desberdinak, lehenengoa esan dudana da, bada solasaldiak, profesionalekin hitz egitea. Horiek solasaldi horik bideoak webgunera igo, eta bertan eztabaidatu diren terminoak, kontzeptuak, ideiak, garrantzitsua diren ideiak, hor bertan jartzea ere webgunean glosario irekia, kolaboratiboa, kolaboratibo bat hor jartzea, eta gonbidatzen dugu ere jende guztiari, euskaran interesa duen jendeari, ideia bat duenari hitz bat, partekatu nahi duen edonorri, webgunean formulario betetzeko erraza den formulario bat bertan da, orduan animatzen zaituztegu, eta azkenean denon artean egia da, bakoitzak ezin duela ez hitza esan, azkenean hori izango litzateke ezinezkoa da. Baina gero hori komunikabideetara, profesionalei erakustea, eta denon artean azkenean termino horik onartzeko edo ez. Orduan hori da pizka bat gure helburua eta egin nahi izan duguna proiektu honekin. Aipatu duzu kulturako disiplina anitzetan aritutakoak zaretela eta horko beharretatik jaio dela hau, eta aipatu duzu literatura eta dantza eta antzerkia eta musika eta zinema. Agian azkeneko honetan dago behar handiena, zineman, literaturan, antzerkian, musikan, agian tradizio handiagoa daukago euskeraz, eta zineman agian ez hainbeste, eta hor erabiltzen ditugula anglizismo ugarilen aipatu dituan bezala ez, edo frantsesatik hartutako hitzak, hor dago erronka nagusietako bat zinemaren industrian? Justu zinemaren solasaldian hoixe bera komentatu egin zuten, azkenean disiplina berrietako bat da zinema ez literatura bezala. Orduan, azkenean haiek ingelesezko hitz ugari hartzen dituzte, eta baita ere komentatu egin zuten, ze ideia, interesgarria iruditzen zait, ze 11 urtetan zehar, adibidez, ETB-en, helduentzako bakarrik 3 programa egin zera euskaraz. Orduan, hori ere terminoen falta handia azkenean da burutzen dena. Orduan, hori aldatzeko ez beharra dago, eta zinemaren solasaldian ere hitz bat proposatu egin zuten, oso interesgarria izan zena. Adibidez, serie berriak orain asko bakarrikan plataformetara dauz bideratuta ez dira telebistan agertzen. Orduan, Euskaltzaindiak onartzen duen hitza, telesail hitza da, baina hori agian murriztuta gera daiteke. Orduan, Joseba Gorordo, zeba da zinema produktore, eta esan zuen, bagian fikzio seriatu hitza erabiltzen hasi beharko genuke,
agian ideia ona da, ez? Hori erabiltzen hastea. Orduan, bueno, hori atera zen, dantzan adibidez frantsesezko hitz asko hartzen dituzte, eta azkenean batzutan, osea, ez da euskaraz, bueno, ingelesezko edo gazterazko hitz bat erabiltzea, hori ez da como problema edo arazo nagusia. Bada gehiago, gazteleraz edo frantsesez ingelesako hitz hori itzuli egiten baldin bada, eta euskaraz ez bada itzultzen, eta ingelesezko hitz erabiltzen badugu hor dago arazoa. Orduan hori da aldatu beharreko gauza garrantzitsuenetakoa. Horrexiengatik galdetu nahi nizun oreka horrengatik, ez? Aipatzen du askotan eta hitzen bila proiektuaren baitan ere badago, euskara hizkuntza bizia dela eta bizia den horretan aldatu egiten dela eta hitz berriak sartzen direla, ez? Nik aipatu dute Euskaltzaindiak bazkeneko 6 hilabetetan 700 bat forma berri onartu dituela eta agian egongo da horren aurka egiten duen norbait, ez? Horren kontra egongo den norbait esan ez, hitz berri guzti hauek euskerazko hitzak ordezkatuko dituzte eta euskarak estankogoa izan behar du, zuzena izateko, baina bada beste korronte bat esan ez, bueno, behar ditugula, ez, beste hizkuntzetako maileguak. Non dago oreka edo nola topatzen duzu zuek oreka eztabaida horretan? Bueno, gu azkenean eztabaidan da garrantzitsua profesionalak ere entzudea, ez, haiek zer behar dituzten ezagutzea, ze azkenean hori da, haiek adibidez agian behar badituzte hitzak, esaldiak, terminoak erabiltzea, eta haien beharrei erantzutea da garrantzitsua, eta gizarte bezala ere behar ditugun beharrei erantzutea hori ez du esan nahi ingelesako hitzak ez ditugunik erabiliko, edo ez hori esan nahi, baino bai euskara indar handiagoa edo lortu eta gehiago erabili eta hori garrantzitsua behar duen lekua edo merezi duen lekua emotea. Gu kulturan zentratu egin ga, baina da arlo guztietara eramateko azkenean proiektua hemendiak hasi da, baina nahi duguna da zabaltzea eta irekitzea, ez? Hori da helburua. Justo kulturan bertan ez, sortzen delako askotan eztabaida azkeneko urteetan ikusi dugu, agian oi hartzun handia izan duelako, ez dakit Chill Mafia etortzen zait burura, Chill Mafiako kilikik berak aldarrikatzen zuen, bera dela bere errealitatea zein izan den Iruñerrian eta errealitate horretatik berak euskainolez egiten duela eta berak aldarrikatzen duela pixka bat euskainola, esan dudan bezala, bere errealitatetik zetorrelako ez, Eusko Printzesek abesten du nere hizkuntza euskera, nere hizkera euskainol, ezita bait nago dezibelian. Eta joan gara ez, azkeneko urteetan, azkeneko hilabetetan horrelako eztabaidak izaten euskainola, beste hizkuntzetatik hitzak hartzea, baino gero agian euskainola aldarrikatzea desberdina dela eta kulturan dago eztabaida hori, eta zuek ere kulturan oinarritzen zarete, baina badago asmoa gerora zabaltzeko agian beste industria batzuetara edo beste eremu batzuetara proiektu hau? Guri ideia bada jarraitzea eta zabaltzea, azkenean esan dudana gizarte guztia heltzea, eta beste arlo batzuetan zentratzea, arlo horietako profesionalekin hitz egiten jarraitzea, hori gustatuko litzaiguke. Orduan, baita ere, ahaztu egin zaite esatea, Bizkaiko Foru Aldundiaren diru laguntza ere daukagu, hori oso garrantzitsua da ere, jarraitu ahal izateko ez, laguntza hori beti garrantzitsua da. Orduan, gustatuko litzaiguke aurrera egitea. Aipatu duzu parte hartzeko, profesionalekin egiten duzue lana, sola saldiak egin dituzue, badaude hemen adituak, baina edonork proposatu dezakela edonork, bai. Hitza. Orduan, entzuleren batek proposatu nahiko balu, esan ez, guk etxean, hau erabiltzen dugu, esateko, ez dakit lehen aipatu dudan plot twist, adibidez, hori ez dakit nola deitzen diogun. Webgunetik proposatu dezakete? Bai, formularioa daukagu, bertatik idatzi, guretekin hitz egin, harremanetan jarri, eta pospozik egongo ginateke norbet animatzen baldin bada, eta haien hitzak, ideiak nahi dutena proposatu, eta gu belarri prest egongo gara haiei aukera emateko gurekin hitz egiteko. Zain minaren proposamena egin behar diegu Juri. Zain mina nondik ateratzen, Juan Inaziok aipatu zuen?
Bai, ez dakit haren etxean esaten zen, edo beraiek sortutako neologismo bazen, jengibre hitzari referentzia egiteko. Eta jengibreak, hitz parekorik zuen, eta zain mina eta iesan, oso... Bai, aproposa. Itzulpen logiko eta aproposa, eta iesan nik zain mina oso... normal erabiltzen dut, barneratu dut, eta erabiltzen dudan bakoitzan azalpenak eman behar ditut. Ze jende askok ez du ezagutzen, baina zain mina iruditzen zaitu oso hitz polita. Botango dugu. Jengibrea baino gehiago. Jengibrea baino gehiago, bai. Zalantzarik, ez? Bueno, botako dugu. Gainera, badugu zainoria, ez? Gero, gainera honek bere historia dauka, ze azenarioa, gazteleraz erabiltzen den azenario horrek zainoritik eta jatorria eta zain zuria daukagu, zain mina izatea ere hizkuntzaren logikan oso txertatuta legoke. Zuek proposatu. Botako dugu. Gero, egongo da hiztegi fisiko bat, online izango da, proposatutako hitz guztiekin, aurre ikusita dago zer gertatuko den? Orain bakarrikan glosarioak webgunera igoko dugu, eta gero, profesionalekin hitz egin beharra dago, ez? Onartzen dugun, ala ez? Eta gero, nor daki, agian bai. Ikusi dut baita ere sareetan lan handia egiten duzuela, ez? Agian zuen Twitter kontuan edo Ixa kontuan sartu, ezkero Twitter esaten jarraituko dut beti naiz eta izena aldatu den. Ixa kontuan sartu ezkero, ikusi daitezke ez, irudiak pereza eman, hori erabili beharrean beste esamolde batzuk erabiltzeko eta sarei garrantzia eman diezue baita ere kasu honetan. Azkenean komunikazioa, ni komunikazio zailan lan itzen dut, orduan garrantzitsua da, ez? Gainera jende gazteari gaztearekin hitz egiteko eta sare sozialak oso garrantzitsuak dira. Bai, Instagramen ere bagaude, hitzak proposatzen, saioetako bideo txiki batzuk ere partekatzen, interesgarriak diren eta horrela jarraitu egiteko eta jende gehiago hiltzeko. Orduan hori da gure helburua be. Ikusi ditut bideo batzuen zatiak eta oso interesgarri iruditu zaite adibidez aipatzen zela hitzak bai sortu edo jaso, baina gero aldatzearen hor ere erronka bat egongo dela, ez? Ohiturak aldatzea ez dela erresa. Claro, azkenean hizkuntza bat ohituragatik sortu egiten da, ez? Edo pisu handia dauka ohitura. Orduan bai, hitz bat proposatu, baina azkenean jendeak erabili behar du. Bestela da edo non geratzen da hitz hori, ez? Eta bai, proposatu, baina gero erabiltzen hasi beharko zen. Aipatu dituzuzuk adituak, parte hartzaileak eta izen batzuk esateagatik, ze webgunean kuxkuxatzen aritu naiz eta denetarik dago, ez? Topatu dezakegu adibidez atzo hainbestetan aipatu genuen Mirua taldeko Malentxo Zeberio, baino badago baita ere parte hartzaileen artean Afrika Bibak edo literatura arlotik eneko Bidegain, talde majoa osatu duzu. Bai, azkenean profesional asko animatu egin dira. Hori oso pozik gaude ere. Álvaro Fierro izan da moderatzailez, hemendik eskerrak bidali nahi dizkiogu, beragatik ere proiektua aurrera atera izan da, Malentxo Zeberio egon da, Afrika Biban, Itziar Manero aktore ere, agertzen da Netflixen Manual para Señoritas, agian ikusi duzutena, Joseba Gorordo zinemagile, orduan talde handia, ona oso interesgarria, izan da haiekin guztiekin hitz egitea, orduan oso pozik gaude animatu izanagatik. Aipatu dugu, itzenbila.eus webgunean dagoela informazio guztia, bideoak ere badaudela, aipatu dugun bezala, disiplina guztietakoak, agian norbaiti ikusentzunezkoaren arloa etzai interesatzen, baina literatura bai, edo norbaiti dantza ez, eta antzerkia bai, denetarik topatuko du webgunean. Aipatu dugu bai ere webgunean dagoela formularioa parte hartzeko, eta bertan topatuko duela informazio gehiago proiektuaren inguruan oso proiektu polita da. Ikusiko dugu ea nola egiten duen aurrera eta nolako harrera duen, eta esan dugun bezala gu joango gara zerrendatxoa osatzen glosariorako proposamenak egiteko. Bai, eta bidali, bidali, animatu bidaltzera. Eskerrik asko ane gurera etortzeagatik, jarraituko dugu adi itzenbilaren proiektua eta nola egiten duen aurrera, eta esan bezala, proposatuko ditugu hitz batzuk. Mil esker. Eskerrik asko zuri.
Goizteko 10:46 dantzan jartzeko giroko kantuak dira hauek, bai Patrice Rushen bigarren kafearen zuri beltzeko tekletatik, Maialen Teiabidek azken urtetan ondutako kolaborazioetatik, berreskuratu dugun artista eta etengabe bere gana jo eta dantzan jartzen gaituena. A strange feeling came over me. Oh, it shook me down to the ground. Want it to be, never gonna give you up, I'll never give you up. Can set you free, never gonna give you up, I'll never give you up. I took it for granted, my love had it, and you told me that before. Now, sing to me, you didn't believe, and I watched you walk out the door. On bended knee, never gonna give you up, I'll never give you up. So stay with me, never gonna give you up, I'll never give you up. Want me to be, never gonna give you up, I'll never give you up. Set you free, never gonna give you up, I'll never give you up. I'm trying to make you see, though my love for you is gone, girl, I can't go on. This pain is killing me. Something wrong, understand? No one said it was forever. No more apology. What is the Never gonna give you up. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue, hemen txatean spoiler bat egin dute. Ze Gorka Santestebanek galdatu du, kontatu ditu hainbat gauza. Zumargan taldea bazutela, pentsatzet bolikoa. Tolosa hundia eta eharra da ere, urren urtean erreportea bat egingo dut. Bale, oso ondo Gorka. Montau dezue armarioa, bai, atzo arratsaldean. Egia da, zu Beste lanik kontatu. ezkenun izan, baino hemen ez da ikusten, baina bialduko izo argazki bat Gorka. Eta bizirik dago. Zenik batzutan horrelako zerbait egiten dudanean, horrelako eskulanak egiten ditudanean, brikomanian, beti pentsatzen dut gauean erori egingo dela. Bai, armairua izan. Benetan? Bai, pentsatzen dut. Baina pentsatzen duzu, ez zaizu gertatzen. Ez zait, bueno, agian noizbait egur xaflaren bat dantzan geratu da. Gure atornilladorea ziurnek hile egin da, beraz entzuleok, opariren bat egin nahi badiguzue, Hilez, baina erre. kargatzen utzi dugu hor gabosuan, eta igual, utzi goi utzi, entzuleok, gure entzun, Nik uste dut ez dala, mekanikan ingeniari izan beharrik, sumatzeko soinu honek ez duela oso itxura ona. Aizu, eta hori gizonezkoentzat, emakumezkoentzat, genero disidententzat, norentzat egina dago, tresna hau? Esango dizut goiuri, hain da erabilgarri arin eta erresa, baita emakumezkoek ere erabil dezakezuela. Hau lotxa, ez dakit ikusi duzuen, hau, abisua. Nik atzora gutxi zenialako. Bai, Eta broma da, entzuleok noski. Inigo oraintxe egin duena txantxa bat da, naiz eta gaia nahiko serioa den, Leroy Merlin kateko webgunean agertzen zelako horrelako tresnaren bat eta deskribapenean jartzen zuen, hain da harina, hasi berri eta emakumeentzako aproposa dela. Hori noiz, 1823an. Atzo. Kendu dute, bai, atzo agertu zen, kendu dute webgunetik noskein bat kexa jaso ostean sareetan bereziki. Está fuerte da, Baina 2025 irailaren 2an oraindik horrelako mezuak, horrelako kate erraldoi baten webgunean. Filtroak daude hori, Ez dakit, beharko lukete, bai, hori da, ez dakit, baina bai, jazta. Hau izan da Break Kit Kat txiki bat,
kontatzeko ze harrituta geratu nintzen irakurri nuenean, baina nio beste zerbait kontatzen ari zinen spoilerren kontura. Bai, Gorka galdetu digula, azken galdera zen, Pabloren urrengo podcasta zein? Eta pentsatu dugu, Gorka horrela eskatzen baldin badu, ze egingo dugu, hauxe. Egun hon entzule. Hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen saiakerak ezagutzeko tokia. Garen horren aurretik, beti dagoelako lehen ideia bat. Gaur, Aitor Erkezea. Txe, hementxe geratuko da hau, ez dugu gehiago erakutsiko, baina ikus dezazuen, Gorka Santesteban, eta entzuleok, badatorrela podcast berri bat ere bigarren kafearen denboraldi berriarekin, eta lehen aldiz berriro izena du. Bai. Kutsua edo giro hartu diogu, baina konta iguzu gehiago, Pablo. Ideia da pixka bat, musikarietatik aratago ere, artista ezberdinekin, tartetxo bat hartzea, eta bereziki haien lehenaldi kulturalak, lehenaldi artistikoak berrikustea, haien gaztetxo ilusionatu horrekin konektatzea berriro. Edarra iruditzen zait, eta horrek esan nahi du, sortzaile zentzu zabalean edo lertuta. Ideia azkenean musikariak, margolariak, dantzariak, entzun duzu lehenengo izena, Aitor Erkezea ere eduki sortzaileak, azkenean era ezberdinetako sortzaileekin tarte bat hartu, eta lehen amets horiek zirenak, eta magian duela urte batzuk pasatako helburu horiek zirenak, berrikustea, eta horrela pertsona ezagutzea. Hortxe dugu, eta ze aurrikuspen daukagu, noiz uste duzu. Estrenatu dezakegula lehen atala? Hori zuek, agiko duzu, Goiuri, nik itxuran hartu diot horri, Nire asko gustatu zait, baina dantza egiten hasi naiz, Haien koreografia behar du, honek ere. Ez dakit noiz estrenatu dugu. Bestelagoa pixkat, agarra guan edo. Bai. Polita da. Pixkat tangeroa da, ez? Bai. Eta noiz estrenatuko dentzen galdera. Lehenengo saioa, badago, hori esan dezakegu, nahi degunean ateratzeko moduan. Iragarriko dugu. Akaso datorren astean? Akaso aste honetan? Apika, behar bada. Entzuleok zaudete adi, ze une batetik bestera, botako dizuegu lehen aldiz berriro, Pablo Zurutuzak denboraldi honekin estrenatuko duen, hobeto esan da, kantu baten bilan abil, eta RAM memoriak ez zit gehiagorako ematen entzuleok estrenatuko duen podcasta. Yo ni sé nada, pa' que tú estés así conmigo. ¿Cómo fue que terminamos? Entzuleok segituan izango dugu Gartxotun zain letonaren doinuetatik aratako gurekin, arima soltarrak iritsi, soinu frogak egin eta dena prestatzen dugun bitartean, baina badugu zozketa bat ere zuekin elkar banatzeko, eta hementxe kontatuko dizuegu. Siento que yo te cambié después que te lo metí. Atletik eta Osasuna hariko dira bi arain zuzen ere, nor baino nor aurtengo Euskal Herria txapela lortzeko leian. Iraiaren 4an bihar esan da bezala daitz ordu hori, Barakaldon, eta Naiz Irratian zuentzat sarrera bikoitzak ditugu. Gaur, hauesek dira azken minutuak jolasteko, beraz, bota zuen porra, edo zuen aurrikuspena, Naiz Irratiaren WhatsApp zenbakira. 644-2 bederatzi lauera 644-2 laura. Liga hasi berritan, Valverderen Lehoien eta Liziren Osasunaren sasoian neurtzeko itzordu garrantzitsua izango da urtengo txapela, eta bihar bertan arratsaldeko 8:30 jokatuko da Barakaldoko Lasesarren bertara joan nahi baduzue, bidali zuen aurrikuspena 644-2 lau Naiz Irratiaren WhatsApp zenbakira, edo gure txatera, edo nahi duzen tokira, baina azken minutetan zaudete. Y si me escribe que está borracha, la maíz se pasa orando pa' ver si se recoge, pero son las 11 y pa' la
si me ves haciéndolo. Goiuri, gure entzule, gure lagun eta gure parte hartzaile eta kolaboratzaileen mezuei nolabait aintzatespena emanez, uste dut, aurtengo demoraldiko urrezko minutua bigarren kafean badugula. Hoi iritsi da, Kalitatezko kazetaritza. Kazetaritza. Oda, benetan, entzule batek, Euskal Herrian goizeko 10 eta 57 diren honetan, irratia pizten duenean entzun nahi duena. Ez badu nahi itzali dezala irratia, Bai. Ez zer ulertu. Ez du ezer ulertu. Hau da, benetan, entzun beharrekoa. Eta nahi zuena. Baina etzekien. Zekien. Hori da kontua. Ui, gogora, referentzia batekin ari zarete jolasean? Ez. Etzekien, baina hau da nahi zuena, zerbait gogorarazi eta bestiren bat edo. Utzizazu ja. Izango da, esan dezuna, arean bilatzen duna... Inigo, nahikoa da. Etzekien, baina nahi zuen. Ez da hain interesgarria ze zarata egiten duen bitxo honek, esango dugu. Bitxo deitu diozu? Ez da indola deitu. Bitxo deitu diozu? Zutaz ari da, Inigo. Ez. Erraminta horretaz ari nintzen. Oso gogorra iruditzen ari zeita, Gogorra dena da, entzuleari 3 aldiz esatea, entzun hau eta jartzea pipi, katxarrito hori. Barkatu, igual gure entzulen artean badago norbait soluzioa duena, eta esango diguna, hori egin behar duzena motorraren kobrezko aria rebobinatu. Kontua da, Instagramen jarri beharko dugula armarioaren argazki bat, ze hainbeste aipatu ondoren, entzulek ikusi behar dute, nolako aurrerakuntza izan den guretzako lau egur hori hemen egotea. Barkatu, niri pake edarra sortu dit, eta atzo Julen Goikoetxea pixkat urduri genuen, armario bukatu gote genuen, eta igual urrengo unerako bigarren armarioaren zatia ustea komeniote zen, eta bueno, hementxe... Aizu, eta aipatuko dugu, zergatik ez, non erosi dugun? Armairo hori? Bai. Aizu, Lufe enpresan erosi dugu, duela urte batzuk egintzen ezagunan Lufe, Euskal Ikea izendatu zutelako, saltzen dituzte horrelako, oeak, maiak, armairuak, denetarik, eta antxe daude uste dut Aizarna Zabalen daudela, Aizarna Zabale inguruan daukatela, eta begira, batzuetan horrelakoetan jotzen dugu kanpoko enpresetara, edo Amazonera, edo horrelakoetara, eta probatu nahi genuen Lufe, eta aizu, oso pozik gu, Ikea herria. Ikea herria. Izjoko asko daude hor, Wow. Asko oso gustoko Pablo Zurutu zaren izjoko hori. Aizue, guk Lufe baina luze ezin dugu joan, ze azken ordukoaren bila egin behar dugu salto Bilboko estudiotara, itxasoen lankide antxe dugu, itxaso egunon. Kaixo egunon, goiz honetako albiste nabarmenetako bat, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakariak elkarrizketa eskaini duela asteazken goiz honetan Euskadi Irratian aktualitatea jorratzeko. Imanol Pradalesen arabera, ulergarriak dira Israelen aurkako protestak bueltan, baina parte hartzaileen segurtasuna errespetatzea eskatu du. Kafek Jerusalemgo enpresarekin duen kontratu polemikoari buruz, esan du errespetatuko duela bere erabakia dena dela. Kafek badauka bere gogoa egiteko bidea, eta guk jaurlaritzatik errespetatuko dugu Kafek hartuko duen edo hartu beharko lukeen erabakia jarraitzea edo etetea baldin bada. Langabezia eskumenen inguruan esan du akordiorik etzela lortu sumarretik, ez zirelako gauzak ondo egin. Uztailean ez bagenuen lortu akordioa langabezi eskumenen inguruan izan zen sumarretik ez zielako gauzak behar bezala egin. Hori uztailean garbi geratu zen. Baina, ez da sumar bakarrik, da sumar eta Alderdi Sozialistaren papela Espainiako gobernuan. Beraz, biek egin behar dituzte etxeko lanak, da horregatik esan nionik Sánchez presidenteari ordena jarri behartzuela beretxean. Eta beretxea da Espainiako gobernua. Sánchezek aurrekontuak behar dituela ere azpimarratu du. Nik uste dut Sánchezek behar duela aurrekontu bat. Eta legealdiaren iraupenerako ona izango litzatekela aurrekontu berriak eukitzea. Eta uste dut, eta horrela sanion berari, pertsonalki, uztailean egon ginenean,
benetazko esfortzu zintzoa inbertzuela aurrekontu batzuk lortzeko. Eta beste kontu bat aipatzeko ere aprobetxatuko dugu tartetxo hau, Baionako Herriko Etxeak ekimen berritzailea jarri du martxan merkatuan euskararen eta gaskoiaren erabilera indartzeko asmoz. Lehen fasean, sailtzaileek hizkuntza horiek praktikan jartzeko aukera eskainiko diete bezeroei, seinale bereziak eta QR kodeak direla medio. Larunbat goizetako merkatuan, merkatu estalian eta Roland Barthes plazan hizkuntza hauen presentzia indartuko da azaldu dutenez, lehen urrats horretan 60 bat ekoizlek eta merkatarik egin dute bat proposamenarekin. Parte hartzaileek postuetan seinale berezia erakutsiko dute Baionan gure hizkuntzak bizi dira mezua daramana eta horrela bisitariek errazago identifikatuko dituzte euskaraz edo gaskoiz mintzatzeko prest diren sailtzaileak. Ekimenaren zehaztasunetako beste bat QR kodeen erabilera da sailtzaileen mailan agertuko dira eta haien bidez hiztegi praktikoak eskuratu ahalko dituzte bezeroek. Tresna hori dela medio hizkuntza horietan hitz batzuk ikasteko aukera emango zaie ez dakitenei eguneroko elkarrizketetan erabil daitezkeen adibideak barne. Hauek orain arte aipatzeko genituenak jarraituko dugu informazioa berritzen beranduago. Eskerrik asko ba Itxaso Leon, informazio gehiago eguerdiko 12etan hementxe naiz irratian guk aurrera egingo dugu, Gartxotun zain Letonarekin egingo dituzue hurrengo minutuak doinuetatik aratago tartean, eta bitartean Arima Soul bere lan berriarekin, gaua lanarekin, izango da gurekin soinu frogak egiten, entrevista akustikorako prestatzen. Berri edo ezagun batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko horixe izango da nire asmoa beti bezala, zuei gomendio musikal batzuk ekartzea, iraganekoak batzuk, berriagoak besteak. Aste honetako lehen gomendioa izugarri maite dudan Señor Loop taldearena izango da. Akaso ekarri dut beste behin tarte honetara, baina gaurkoan ke ditxa izeneko kantu puska ekarri nahi izan dizuet. Zer du Señor Loop taldeak berezi egiten duena? Ba, zuek entzungo duzue berehala, baina nire ustez popa oinarri duen, funkia oinarri duen, rigia oinarri duen, erran bi pixka bat ere oinarri duen alako nasketa oso berezia egiten duen talde bada. Eta gainera esango nuke, hau oso interpretatiboa da, baina beraien kantuek oiana irudikatzen dutela nire buruan, ostoen artean entzuteko moduko kantuak direla esango nuke. Akaso badu zerikusirik honek Costa Ricara egindako bidaia batean ezagutu nuen talde badelako, bertako lagun batek gomendatu zizkidan, beraiek Panamakoak dira, eta lurralde haietan aski ezaguna gainera, baina uste dut hemen inguruan ez dela hain talde ezaguna, beraz, lehenago ere ekarri nituen, baina kantu hau beste bat dela uste dut. Hemen duzue, aste honetako lehen gomendioa, Señor Loop talde puskaren ke ditxa kantua. amor, tienes que dar lo primero.
hay que despertar primero. Despierta, pasiero, en estas aguas termales somos minerales donde se cocina la vida y se combinan energías. Aquí es de noche, allá es de día, qué dicha. Entzun dugu Señor Loop taldearen que dicha kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Hermanos Gutiérrez en Esperanza abestia izango da. Talde instrumentala osatzen dute Alejandro eta Esteban anaiek, pistan da beraien izenari begira, eta oso musika berezia egiten dutela esango nuke. Pelikuletarako, bakeroen pelikuletarako zehazki egindako musika dirudi honek, instrumentala esan bezala, eta bi gitarren arteko etengabeko jolasa da. Benetan musika erakargarri, esango nuke erlaxatzeko baliagarri dena ere bai, eta paisaia ezberdinak inspiratzen dituena. Nik duela urte batzuk ezagutu nituen, lan batzuk badituzte, eta gaurkoan Esperantza izeneko kantua ekarri nahi izan dizuet. Ezagutzen ez badituzue, benetan gomendatzen dizuet, beraien diskografiari begirada bat bota, eta nik bezain beste gozatzea. Hauxe da, Hermanos Gutierrezen Esperanza.
entzun dugu Hermanos Gutierrez taldearen Esperanza izeneko kantua. Ederra benetan. Aste honetako 3. gomendio gisa Devendra Banhart ekarri nahi izan dizuet eta bere The Other Woman kantua. Devendra Banhart aski ezaguna dela esango nuke, estatu batuarra da bera, baina aurreko Hermanos Gutierrezen gisan ama Venezuelakoa du eta aita estatu batuarra, beraz, honek ere Hego Ameriketako eragina nabaria duela esango nuke bere musikan. Diskografia luzea du eta nik kariño berezia diodan Smokey Rolls Down Thunder Canyon izeneko diskoko kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Hemen ari naiz bere diskografiari begira eta esango nuke 10 bat atera dituela gutxienez, baina kantu honek badu zerbait. Beraz, aste honetako 3. gomendio gisa, Devendra Banhart handiaren The Other Woman. I walk with my head down, I mumble all my words, I keep my feelings to myself only. I never stand my ground, I just stand around. If you love me, then why won't you hold me? Everything and everyone around me is changing now that I've been the other woman. Oh, now that I've been the other woman, like a newlywed hummingbird building its home step by step above the river. You are green, you are red, you are purple, you are blue, you are gold, you are silver. Well, my eyes are made of lemons, my tears are made of limes. You love me, you hate me, I'm losing my mind. No, I sail the sea of love, I'll board the ship of fools. I'm the skipper, I'm the captain, I'm the crew. Everything and everyone around me is changing now that I've been the other woman. Oh, now that I am the other woman, I will always be the other woman. I'll never be the only woman, the only woman, the only woman, the only woman. Hortxe entzun dugu Devendra Banharten The Other Woman izeneko kantua. Eta aste honetako azken gomendioa agur esateko duela gutxi ezagutu dudan Gina Rain artista gaztea ekarri nahi izan dizuet. Topo egin nuen abesti honekin. Hortxe entzun dugu Devendra Banharten The Other Woman kantua. Eta aste honetako azken gomendio gisa duela gutxi ezagutu dudan Gina Rainen Hitchhiking kantua ekarri nahi izan dizuet. Egia esan artista nahiko berria da, 2004an jaio zen, eta Texaseko abesti egile bat dela dio, hemen bere biografiak, eta L2M izeneko hortxe entzun dugu Devendra Banharten The Other Woman kantua. Eta aste honetako azken gomendio gisa, duela gutxi ezagutu nuen Gina Rain Simonsen Hitchhiking kantua ekarri nahi izan dizuet. Halako single berezi bat dela
esango nuke. Oraindik ere Gina Reinen musikari entzunaldi gehiago eman behar dizkiot, baina egia da, kantu hau entzun nuenean, benetan maite ninduela, badu zerbait, alako alaitasun berezi bat, eta argatik idatzia nuen, eta zuei gomendio gisa ekarrena izan dizuet. Beraz, aste honetako azken gomendio gisa, esan bezala, Gina Reinen Hitchhiking kantua. Eta zu entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, berriz ere, beraz, bitartean, zaindu, eta urrengo arte, aio! Hitchhiking, dead silence, always waiting on the headlights, waiting for a drive-by to change the subject. I'm crying, you're sighing. If one of us would say what we both want to say, is this where the sun sets? Take me back to Texas, we were driving reckless, looked at you with diamonds in my eyes. No doubt in my mind you were my end game. We were on the same page, now it's always how are you, I'm fine. Are we too gone to try? 'Cause I can't stay forever on my own. Gotta fix the broken wheels to make it home. Your jacket, Manhattan. We were laughing in the rain, spun me around in Park Place. Don't know what happened. Too slow dancing, you're so handsome. Went from kissing in the dark to written in the stars. To when did this get so hard? Take me back to Texas, we were driving reckless, looked at you with diamonds in my eyes. No doubt in my mind you were my end game. We were on the same page, now it's always how are you, I'm fine. Hard to gone to try, 'cause I can't stay forever on my own. Gotta fix the broken wheels to make it home. Hope we make it home. I can't stay forever on my own. You're the only love I've ever known. And I know we got a million miles to go, and I drive every night to get that close. But I can't stay forever on my own. We gotta fix the broken wheels to make it home. Alerraidoa, adimenak, xederik gabe, burua zu, begirada ziez, besten beldur, ez alzaude, zugatidu. Egunon entzule guztiei, ez dakit nola iritsi zareten iraiera. Ni nahiko lasai, egia esan, hemen nagoen arren, ez nago hemen oraindik. Eta guztionek badu arrazoi bat. Izan ere, berriz martxa hartzen hasi, Inigo eta Goiurekin hizketan jarri, eta lanea jartzeko garaia iritsi zenean, kantu hau aurkitu nuelako nire egin beharren artean. Gurutze batean zaude. Ez dakit zuei zer dakarki zuen kantuak, baina behintzat neri ez dit lan egiteko gogorik ematen. Zaila egin zait elkarrizketa prestatu bitartean hankak geldi izatea, eta ez da dantzari fina naizelako. Baina jakin nahiko nuke zuetako zenbatek dituzen orain oinak geldi. Txaloren bat ere entzun dezaket, zuetako baten bat abesten ziur nago. Ziuraz naizela bakarra. Eta gainera, gaurko gomidatuek hori bera aldarrikatzen dute, dantza. Erreza omen delako, behintzat badelako haiekin. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustiko edan, Arima Soul. Dantza egin nirekin, beldurrik ez izan.
oso erresa da. Bai, bai. Eguno, Mikote. Eguno. Zer moduz? Ondo, eta zuek? Oso ondo, hemen pozik. Zuekin egotea. Kafi hartzen. Ondo. Ez da txarra, ez da txarra. Zer moduz joan dauda, kontzertuz depo ibilizarete? Ba, nahiko ondo esango nuke, ez? Bai, eta gabiltza, guandikan udara ez da Hori da, maitu. bai. Ez da maitu. Orain arte behintzat. Baditugu beste hainbat udara maitu arte eta are gehiago pixkat, bai. Behintzat uztaietik aurrera, Gasteizen, Elorrion, Txialekun jazaldian, Ereñon, Arantzan, Donostian, Aste Nagusian, eta Orion ibizarete, eta oraindik aste buenotatik aurrera ere badituzue batzuk, esan bezala. Bai. Ezagutuko dituzue, baina ezagutzen ez duenarentzat, Arima Soul 2020an jaiotzen Zarautzen, Makala, edo DJ Makala, bezala ezaguna den Mikel Unzurrunzagak, eta Lidia Unsasti ebeslariak sortutako proiektua Arima Soul. Eta soula, rhythm and bluesa, funka eta jazz groove estiloak ostatzen ditu. Nola sortu zenuten taldea? Bueno, ba, Zarautzen sortu genuen, uda horretan, 2019ko udan, hain zuzen, ni Zarautzen bizitzen hasi nintzelako, eta momentu horretan ez nituen, ez nuen proiekturik martxan, eta bururatu zitzaidan, ja lehengotikan buruan neukan, Makalarekin kolaborazio bat egitea, baina momentu aproposena izan zen, ideia bat luzatzeko eta bererekin hitz egiteko, oso modu simple batean eta naturalean, eta polikinaka hobeto ezagutu ginen, ideiak partekatu genitun, eta, ideia hoiekin proiektu honen nortasuna nolabait iritsi izan baita ere. Eta goratzen ari naiz, anekdota polit bat, Inigorekin zerbait lotura duen. Ui, ama. Zer raro ez, Inigo saltxa guztitan. Aurrenengo grabazioa ingenuena, izan zen Basque Team 20 urterako abestia, goratzen zara Japonen izan zela, Japonian, eta azkenian kantzelatu bintzala, baina guri eskatu ziguten Basque Teamekoak egiteko abesti gura, eta zu eta bio kolaboratu genuen. Egia da, bai. Eta, etxe honetan, handagoen Imanol González Gurrutxagak, eta nik neuk grabatu genuen bideoklipura, eta osatu genuen. Hori, Arima Soul izena ipini aurretik egindako gure lehen grabaketa izan zen. Entrenatzean sarri bakarrikan gaude, baina gutio gara euskal eta talde, sentitzen zarenean babes horren jabe, bakardadea ez da horren bakardade. Eta gogoan dut, tabakaleran, nola elkartu genituen, hainbat kirolari, tartean Gaio Frantzesena, beste zarauztar bat. Maialen Txorraut, Inigo Peña, surflariaren bat gehiago, nik esaten du surfa, porque nire kirola dela. Bai, orain ez dakit oso ondoan Letizia Canales, eta jende pillo bat, Carlos Tobalina pixu jaurtitzaia zegoen bertan, softballeko jokalari batzuk ere, jende asko, eta egia da, nik ezagutu nuela ja proiektua hemen, kantuaren lehenengo maketak ere entzun dituen, bastimekin harreman asko dualako, gerora gogoratzen naiz, grabazioan, bajista, Jimmy izan? Ez, Jimmy izan zen pixka bat. Ekoizlea edo... Bai, ekoizlea edo arduraduna, eta bajista izan zen, nez goratzen bere izena orain, irungo tipo bat. Ez dakit, baina goratzen dut prozesu guztia, ez? Gitarrak grabatzen ari zinaten, Tiopeten, urduliz da Tiopet? Bai, hori da, bai. Bertan grabazio guztia, eta proiektua oso gertutik, eta egia da, izan zela pixkat, aurrekari moduko bat, ez? Bai, gure lehen urratsa, eta gero hortik aurrera, 2020 urtean, pixka bat zuri lotuz galderarekin, sortu genuen Arima Soul izena, eta lehen EPA, bakarrik, karo, 20 urte madarikatu horretan gertatu ziren hainbat gauz hoiekin, hobeto oroitzea, badakizu ezertaz ari naizen, atera genuen gure EP-ura, lehen EP aurkezpen moduko EP bat, ez zuen ez da izen bururik, eta orduan erabakin genuen abiatzea proiektuarekin, ez? Eta ordurako, Lidia eta biok ginen, baina pentsatu genuen, ate joka bat egitea, mankomuneko lagun musikari batzuekin, eta kasu honetan, lehenak izan ziren Paul San Martin teklatuetan, eta Hilario Rodeiro baterian.
gerora, bueno, bakizu, talde guztiak bezala evoluzio. Hilario Rodeiro eta Paul San Martinekin hemen egon zineten, lehenengo lan horren aurkezpenean, esango nuke hirugarren... Eta musukoarekin. Esango nuke hirugarren bidaia dela gure laborategira. Bai, aduz duzu, arrazia duzu, Arima Sol, bueno, izenik gabeko lan horrekin, gerora 2022an beste lamatatera zenuten. Hori da, bueno, aurrena EPA, gero ondoren elkarrekin ateratako lehen album... Hori da. 2022 urtearen amaieran. Iruan argitaratu zena. Eta orain gaua dator. Hori da. Bueno, esan daiteke saionek Arima Solen bide guztia ondo ezagutu duela, Hirugarren kafea hartzen ari da. Hori da. Bueno, eta bide lagunak ere joan dira aldatzen urte hauetan, aipatu ditugu Paul San Martin, Hilario Rodeiro, ondoren bigarren buelta egin zenutenean Paul bat zegoen, baino baterian mutin napar bat zegoen. Gorka gaztan bide egon. Hori da, Donostian bizi zen momentu hartan uste du, baina bera naparra da, ezta? Bai, Iruñakoa. Eta, bueno, gaur boskote formatuan, beti izaten dugu, normalean, bigarren kafearen formato akustiko honen muga, Arima Solek markatzen du. Hola, formatoa, bateria, bajua, teklatua, ahotsa, egiten ditu horrela gauza hondiak, eta orduan talderen bat animatu da, horraino. Gaur, boskote formatoan, gitarra elektrikoa, teklatua, dena sartuta, eta taldea, esan dezakegu, eguneko egun zarauztarra. Naiz eta, tintxo adoptatua den, Lidiare pixka bat, baina eguneko egun zarauztarra. Bai, lortu du. Bueno, Antxon ere ez da guztiz. Ez da guztiz, nik Antxon zarauztarra zeloste nuen. Bai, bada, baino lehen bere urteak, berak esango du, baina Bilbo, Eibar, baitzen bizizan, baina zarauztarra da. Danak zarauztarra, gaur egun... Maleko iratera eta Arima Sol elkartu egiten da. Bai, hori da. Txaparrotan. Txaparrotan. Bai. Beraz, Arima Solek badu zerbait zarauzko malekoitik, Lidia, esango zen nuke? Bai. Malekoian ideia asko uztartu egin dira eta partekatu egin dira. Kantuei buruz, kudeaketari buruz, gure etxe inguruan bilera asko izan ditugu, osea, esan genezake itxasoaren energia hori ere islatu dugu, gure abestietan, Iluna Barra, itxasoan, eta bai. Bai, Kresala edo ur zipristin horiek oso gure DNA, ADN-a. Hor daude, bai. 2022 egingo et salto, bertan urte horretan Girando por Salas ekimenean parte hartzeko hautatuak izan zineten, Espainian zehar bira bat eginez, lehen Espainiako bira izan zena. Musika beltzen espezializatua den Enlace Funk aldizkariak bi aldiz izendatu Arima Soul bere sarietan, lehenik talde berri honena bezala, 2020an, eta 2023an bigarrenez, Lidia Ensausti, abeslari honena bezala izendatu zuen aldizkari honek. Eta hori gutxi balitz, azken hilabeteotan, zuen denbora bestia, BBC 6. kanaleko The Great Charles Funk and Soul Show saioan entzuteko aukera izan genuen, eta azken hilabetetan ere, Radio 3en Kiki Elgeraren Los Ultrasonicos saioan, zenbat, mugarri jo bar dira, espero zenuten guztiago? Bueno, eta naiz irratian ere, haitzu. Oiegia ere. Guretzako berdin da, azkenean edabideak dira. Bueno, musikariok, ez dakit, Lidia ados dago nirekin, nahi eta nahi ez lan bat aurkezten dugunean, nahi duguna da, oi hartzuna eukitzea. Eta oi hartzuna eukitzeko, edabideak ezinbestekoak dira, gaur egun interneta, puri-purian dago, baina noski irratia, beti izango da irratia, musikarientzat eta telebista ere bai, egin izan ditugu hainbat. Eta bai, horrelako, leku potente eta iristea, Radio 3 aipatu duzu, BBC 6 Music eta horrela, bai, esango ditut, aspalditik harremanak ditut, nire ibilbide luzeagatik, eta, bakizu, saiatzen naiz, beti lan berri bat ateratzen dugunean, bidaltzea, eta gustoko badute, aire ematen diote, eta, kasu enten horrela izan da, ez da. Zorionez, bai, espero deu leku gehiotara iristea, urrun. Nik heldu egingo diot, Mikelek esan duen horri, leku horietara guztietara eta bigarren kafera naiz irratira ere bai. Beraz, lehenengo kantu bat eskatuko dizuegu, zein izango da eskeniko duzuen lehena, Lidia? Arrakala egingo dugu.
Arrakala, aizue, zoazte gure set akustikora, eta segituan entzungo dugu hemen zuekin entzuleok, Arrakala. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Arima Soul 3. kafea hartzen gurekin, boskote formatuan gaur, uste dute gure estudioaren errekorrak hausten berriro ere, eta Arrakala, nahi duzunean boskote. Goizargiaren lurru ez nazazu besarkatzetik utzi, ez nazazu argitara eman, ez begirada biluztu. Baina orainak ere azaltzen dizkit beldurra gaitzonen, mugatu ezin duen belardiko sorbeltzaren hegaldia. Iparra
gorputzean zeharkan azazu. Zure galaxien argiz izan nahiko nuke bide. Tira, hortxe arrakala, eta guk arrakala horren zirrikitu guztiek heldu eta elkarrezketa honekin jarraitu behar dugu, ze asko daukagu oraindik galdetzeko, Pablo, eta helduko diogu oraindik geratzen zaizkigun minutu hauetan, Lidia eta Mikeli, gaur gurekin entrevistan egongo diren biak, baina, mendik eskerrak Zeles, Antxon eta Tintxori, pixkat boskote osatzen duten hirurei ere. Nik aldetu ninean, azken urtean zuen bigarren lan luzea argitaratu berri dezue, gaua izenekoa, zer muzkarrera izan duenek? Oso ona esango nuke, egia esan aldaketatxo bat izan da aurreko diskan egiten genuen arena, ze soul lasaiago batetikan etorri gara, agian soinu minimalistago batetikan, ez? 2020an ere pandemia iritsi zen, gauza asko gertatu ziren, lehen esan dugun bezala, eta momentu mantsoago bat izan zen, baita ere guretzat sortzerak orduan, ez? Orduan, hortikan aterata, argi genekan dantzatzera jun behar ginala danak, eta estilo batzuk, gehitu, baita ere gure sustraietan eta musika afroamerikaro horretan dagonan, funk eta diskoa gehituz diska hontan, eta uste dugu gehigarri horiek oso lagungarriak izan dirala, bai gure publikoarentzat eta baita ere guretzat zuzenekotan, eta ibilbideari pauso berri bat emategatik baita. Edertasuna, alaitasuna, maitasuna eta zoriontasuna adierazten dira. Zuzenekoa gehipatu dituzue, eta zuzeneko horietan ere formato ezberdinetan entzun dezakegu Arima Soul. Biko formatoan, hor ere moldatzen zarete, eta ondo gainera, boskote formatoan orain, gitarra, teklatua, bateriarekin, zazpikoa ere badago. Konte guzu pixka bate honen inguruan. Malgutasuna, malguak izatea, ez da kapritxo bat, da, naia, esan eskaerak ditugu, esente, eta kasu askotan, denak ezin dira gauzatu. Gizue gaur egun musikariaren ofizioa ez dela erresa, talde askotan murgilduta daudelako musikaria hainbat, eta horrek batzutan zailtasunak eta ematen ditu, ez? Eta zentzu horretan erabaki genuen Lidia eta biok proiektuaren jabe edo buru edo balin bagara, bilakatu behar dugula modu batean, eta nola, zuk izan duzu bezala, bikote gisa, ni disko jartzailean naiz, orduan nik DJ lan egiten dut, eta Lidiak abesten du, eta horrei deitzen diogu Arima Soul System. Gero hortik pasatuko gineak laukote bezala, eta hor egiten dugu base elektronikoak askatuz, Lidia abesten ni basuan, Tintxo gitarran, eta Zeles perkusio edo baterian. Base ritmiko horiek entzen baditugu, Antxon sartzen da, boskote gisa, kasu honetan, eta hori da nahi duguna ez, baina Antxon dago beste 4.000 proiektuetan, eta beti ezin du. Orduan, boskote gisa izango da, gaur egin du. Ez da, bateri jole, gitarra, basu, teklatu eta hotza, eta gero, hori zeikote izango zen, horrei gehituz aizezko bat, saksua edo flauta trabezera, eta zazpikotea izango zen, perkusio jole bat zartu. Orduan, eta hori egin izan dugu da hontan, bi kasuetan, momentuz bakarrik bitan egin dugu. Eta laugarren kafera horrela etorriko zerate? Ez dut uste, laugarreko kafea. Egia esan, perkusio bat eta saxo bat sartuko genituzke nola baite, baina... Egoitza aldatzen duzuenean. Hori da, ez? Gainera, zazpiek aipatu eta gutxi balitz, The Cherry Boppers taldea izan duzu ere kide zentzuz eta denbora kantuetan, eta baita Lider Hernando, hemendik pasatakoa den Lider Hernando, Bele, ere izan duzu beste kolaboratzaile gisa. Bai, egia esan, plazerra da bide lagunak dituzunean, lagunak direnean eta gainera zure lana ulertzen dutenean. Orduan, beraiekin egitea nahiko argi ikusi genuen, estiloen gatikan, batez ere, Cherry Boppersekin gainera oso harreman ona dakau, batez ere, makala, gero ni baita, ezagutu nitunean,
eta, bueno, pasada bat da berekin edozein gauza egitea. Egia esan, ze soula oso barnean dakate bere harimetan, eta Beleren kasuan, liderekin dana baita zoragarri da niretzat, oso adiskidona da, artistaza kristona, hori ja danak badakizue, eta, kasu hontan baita bere ahotsa grabeago zan, ez eta nerea, agudoagoa, abestian, bi tesitura horiek nahastu genitun, eta disko kutsu horrekin jolasean ibiltzea plazerra izan zen. Osea, oso pozik. Bai. Esan, estilo honetan agian hain landu ez dagoen euskerazko, euskerazko musika munduan ez dagoen estilo hau landua, gozada bat entzuteriak batera. Osea, da super guai. Bai. Disko honetan, laizzer entzungu du gainera, ze soinu proban badakit despedida joko duzuela, eta gaztelerazko kantu bat txertatu duzue. Pixkat hori nondik nora ere, baina esango nuke, hau ere hitz egin dugula lehenago, ez? Soulari, euskera, oso ondo geratzen zaiola. Erakutsi duzuela, zoragarri funtzionatzen duela. Eta zuk esaten duzu hori euskalduna izan da, baina entzun dugu hau Espainiak mailan, de hecho esan zigun, Miguel Ángel Sutilda Enlace Funkeko aldizkariko zuzendaria eta tipo oso jaioa, afroamerikan musika funk eta estilo soul eta guzti hauetan, eta esaten zu, erderaz esango dut, estoy escuchando y, se me olvida que está en euskera, suena tan bien, tan, tan, no sé, contundente y tan ez dakit. Esango nuke hemen, badagoela, bi gauza, bai, nik uste dut oso ondo funtzionatzen duela, berez, hizkuntzaren sonoridadeak, baina badagoela merito bat, ziurrenik, zuena eta bereziki Lidiarena, hori guztia melodiara geisten eta letrak melodiekin ezkontzen eta horiek kantatzerakoan, ez? Pentsatzen dut hor ere prozesu bat egon dela pixket hizkuntza estiloari edo gitzeko, ez, Lidia? Niretzako prozesu, bai, desberdin bat. Ze adibidez ingeleran niretzat behintzat edo nire ikuspuntotik asko zerrazago enkajatzen dut dana sonoritatearekin. Ze hitzak askotan igual motzagoak dira edo monosilauen presentzia handia. Claro, erreferente pilo bat ere, bai, ez? Bai, eta erramintak gehiago ematen dizkizu ingelerak abestiak eta esaldiak sortzerakoan, baina euskararekin soinuak eta hitzak eta aditzak ondo lotuta egotea, enkajatzea eta, soinu ederra ateratzea hor, beste prozesu mota bat da, bai. Niretzat pixkatzaile izan zen hasieran, baina, urteak pasata eta elkarrekin ere kontzeptuak landuz, azkenean saiatu gea hori, euskararen soinu berezi bat izatea, guri gustatzen zaigun musikarekin, eta hori danan astuz, erritmikoki ere asko landu. Hitzoiek, motzagoak izatea, esaldi oso konkretuak, eta ustete emaitza interesgarri atera dela, bai. Bai, erabat. Eta esperimentu txiki bat ere bai, nolabait esateko, ze gaztelerazko abesti bat badago, eta segituan entzungo dugu, konta iguzu pixka bat despedidaren inguruan. Aipatu behar dugu gaua disko hau gauzatzeko ezinbesteko izan den pieza, izan dela ekoizlea. Eta ekoizlea nor da? Ekoizlea da Bartzelonako Lalo López jauna. Lalo López, hola esan da, batek agian ezautuko du, baina gehienak ez, baina esaten badugu beraz zela, ez bakarrik zuzendari musikala, baizik gitar jolea, Fundación Toni Manero, talde ospetsuarena, jakingo duzue, zertaz ari garen, ez? Tipo hori, da pasada bat, zagun nuke, ez dakit batek ezautzen duen, ziurrenik bai, Chic taldea, Neil Rogers gitar jolea, Neil Rogers aterazan, Daft Punken Get Lucky, hola, hile duze duen, betaurreko duen beltzaran bat, gitarra txuri batekin jotzen, tipo hori da, disko musikaren gitar jole, esango nuke ikonikoa, eta estatu mailan, baldin badugu Neil Rogers bat, hori Lalo López da, eta sorte handia dugu, bera ezagutzea aspaldidanik, amankomuneko laguna ditu dalako Bartzelonan, eta argi genuen Lidia eta biok, aurrera pauso estilistiko honetan, bigarrengo disko honetan, gaua izeneko honetan, berarekin egingo genuela ekoizpen lana. Eta horrela izan zen, bera etorri zen justu duela urte bat, abuztuaren amaieran Zarautzera, asmoa zen gu jutea Bartzelona grabatzera, baina, azkenia bakizu, zinen Mahoma nola la montaña ba Mahoma, eta, bera etorri zen Zarautzera, eta sartu ginen hor Josu Gonzalezen noiz estudioan aste bat,
Eta, bueno, hemengoa musikariak, baten bat han ere grabatu ziren gero ondoren, eta bar. Eta, bueno, elkarlan, horren ondorioz, Lalo Lopezek eskaini zigun, esan zigun, bira, badaut abesti bat, nire proiektuarako despedida izena duena, eta gaztelaniaz, eta gustatuko litzateke zurekin probatzea lidea, zu abesten, eta bar, eta nahi baduzue basartzen duzue zuen diskan, eta esan, nola? Erakutzi, eta pioa gustatu zitzaigun, eta por supuesto. Así que, esan eta egin, orduan, bueno, hor dago, despedida kantua, eta gaztelaniaz, nola ez. Ze ona, Ez bota barrun gainera. Lalo López Bartzelonatik etorri, Zarautzera, Zarautzetik Nazion Funk estudiotara nahasketa egitera, itzuli, eta azkenean John Cafferik egin du masterizazioa. Zenbat bidaitu disko honek? Bai, kostata, bai. John Caffery, bueno, beraiek, aldez aurretik berarekin lan egin izan dute askotan, eta Lalo berak esan zigun, esto molaria que lo masterizarais con John Caffery. Eta bai, ez bakarrik hori, Miguelito Superstar zela Fundación Toni Maneiroko abeslari bat, bidira, bera eta Paquito Sex Machine, lidean lagun handia. Eta berak ere, bueno, estudioa du, Nazion Funkek, eta berak egin zituen nasketak, bera ere disko jartzailea dian, laguna, eta, bueno, badago jakiduri eta bueno, esperientzia handia, olako soinu hauek bikain lortzeko, lantzeko, ezta? Eta, bueno, egia esan da, kostata, ez bakarrik, bueno, jende esku askoetatik pasadelako gure abesti hauek, baina, bueno, nik uste emaitza polita gelditu dela. Bueno, Lalo López, Zarautz, Noiz Estudioa, Josu Oian, Miguelito Superstar, John Cafferik, prozesu handiko diskoa da, baina historia ederra kontatu digute diskonen bidaiaren inguruan, despedida kantuarekin, eta guk despedida kantua entzun nahi dugu, beraz, zoazte gure set akustikora, bigarren kantua eskainiko digute, Arima Soletarrek, azken minututan gara, saioaren azken txampan. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Arima Soul eta despedida. Nahi duzuenean bai. Tiempo que te crees que sabes lo que siento y no es cierto, porque no haces caso a las señales, no interpretas bien los gestos, tú que crees que sabes tanto y al final eres tan ciego, tanto tiempo juntos y al final ya solo compartimos drama. Ya no queda nada por decir ni nada por lo que luchar, no hay nada que valga la pena continuar. Ya no hay nada por decir, ni nada por lo que luchar, y no te quieres enterar. Y es que no te has dado cuenta de que ya no soy como era antes. Ha pasado demasiado y yo solo pienso en ir adelante y tú vas tarde, sobran las explicaciones, no hacen falta más reproches, yo he crecido ante tus ojos, tú has menguado cada noche, tanto tiempo juntos y al final ya solo compartimos cama. Ya no queda nada por decir, ni nada por lo que luchar, no hay nada que haga que valga la pena continuar. Ya no hay nada por decir, ni nada por lo que luchar, yo sigo mi camino y tú te quedas sola una
Hortxe despedidarako minutu batzuk geratzen zaizkigu eta minutu garrantzitsuak gainera, ze sarraskian murgildu behar dugu, Goiuri, eta Arimasonen letrai begira jarri behar dugu. Epa, bai, egingo dugu sarraskia. Sarraskia. Bueno, badakizu honek zer esan nahi duen, ezta? Guk, diskotik hartzen ditugula galderak eta, letrak eta galderak egiten ditugula. Orduan, ni elitu naiz entzuten, eta ilargia abestian, goazen ilargira, bertan geratzera, gaua abestian, galaxiara bidaiatzeko une egokia, espaziontzian, eta orduan pentsatun dut. Jarriko banitunik bi hauek ilargira bidean, ze elementu eduki beharko lituzke ilargiak, zuek han gustora bizitzeko. Zuek aipatu duzu, galaxiara bidean, bidaia, espaziontzia. Nik bat zango dut. Olatuak. Ara. Vale, olatuak. Bueno, ni bi aukeratuko ditut. Bai, nahi dituzun guztia. Kafea eta viniloak. Eta jazta. Vale, perfecto. Ilargian... Zoaz ilargira eta jarri zuen, adibidez, Fundación Toni Maneroren diskoak, atera izue kafe bat, eta makala dago olatuak hartzen han kostaldean. Ilargian, bakarrik jende alboan euki gabe. Denak niretzako. Hoi da luixua, hoi. Urrengo galdera, zentzua bestian, aipatzen da, gure erabakia, tren hori hartzea, ezagutu azpijokoak, konplizeak ez izan, honek referentzia egin dizaioke gauza askori, baina honik pentsatu dut aian, musikaren industria zari dira, azpijokoekin eta kontu hauekin, eta nola saltxa gustatzen zaidan, hori xe jakin nahi dut, horretaz ari zareten. Bai, ez zoaz gaizki. Baina, eta bereziki, itxura faltzuak ere esaten du abesti horrek ez. Eta da pixka bat, sare sozialaren esposizioa, eta gaur egun nola gauden kateatuta, ez? Eta hortik hildo horretik, askotan hipokresi puntutxo bat dakagu hor jarrita, askotan interesatzen zaigulako, eta bestetan, iman bat bezala eramaten gaituztelako, ez? Orduan, zentzuz jokatzeko joko hori egin genuen hitzekin baita ere. Haizu, oso interesgarria jarrituko dut. Ze lehen aipatu dugu ez, ingelesez agian hizkuntzak erramintak ematen dizkizula, hitzak laburrauak direlako edo dana delakoa, baina euskeraz ere baritu zaretela noski jolasten eta emaitza interesgarriak izan dituzuela eta hemen abesti batzuetan badaude hitz batzuk ez direla oso zarauzko euskerakoak esango dugu eta topatu ditut ez arrakala abestian adibidez eta orduan pixka bat ikertu dut eta hemen badakit badagoela zerbait beste nonbaintekoa ez? Agian esango dugu Elizondokoa? Bai, guztiz, eta esaten unik, elkarrizketago ezin dugu amaitu Raquel Pardo aipatu gabe. Raquel Pardo olerkari handia, Navarra gaztea eta bikaina, ez, Lidia? Bai, oso beste neska maravillosa da, eta gu oso pozik gaude bere olerkiak gurekin egoteaz, eta bere hitzak, beste euskara mota batekin, hor egoteaz beste kolore bat da, baita ere. Bastango euskalkia ederra, Oso. Polita. Azkeneko galdera bat geratzen zaitu bakarrik. Zorionak. Zuri. Zorionak abestia, esan daite. Zorionak abestian ez, zorionak abesten dituzue, eta jakin edo eta norbaiten urte betetzerako idatzita dagoen. Zehazki. Guztiontzako. Gure ideia zen, zorionak edo urtebetetzeko abesti propioa izatea. Alegia, kompetentzia idea kasian hori. Behar genuen, berrikuntza behar genuen. Lizartzatik zarautzera, joan da. Ala ere batek esan zin, baina bakizu zein den ezberdintasuna zuen eta kasianon bertzioa. Kasianona errisa dala bestea. Zuena, Lidiak oso ondo apinatzen du. Ekote azkenilla, bukatuko dugu entrevista, baina lehenengo gauza galdetu ere zuegu, non ikusiko zaituzte eguna, hilabete honetan. Zein da urrengo? Zapatuan Orozkon gaude jaietan, larun bat honetan, iraiak 6, datorren astean Igeldo neongo gara, 12an, 13an aguraineagoaz, gero
1920an gaude Gararroken, Mendaron, iraia nahiko kompletoa eta amaitzeko gure herrian, azkenik, zarautzen joko dugu, auzo bateko festetan, Itxasmendiko festetan, izango da 26 ostirala uste. Eta, bueno, momentu zoiek ditugu. Ez dator bat ere makal iraia, eta tira, indartxu zaudetenaren seinale, eta osasuntxu zaudetenaren seinale. Segi soulari, funkari, R&Bari, eta nahi duzuen guztiari heltzen gogoz, diskoari, eta jarraitu lanak egiten, laugarren kafe hori ere ardezagune etorkizunean, hementxe Arima Soulen gaua diskoa gure eskutan, eta eskerritzekin batera, agurra joan egin behar dugu, eguerdiko 12 gainean ditugu, hortxe pixkat gainezka gainera, baina bagoaz, mila esker Tintxo hori, Zelesi eta Antxon Sarasuari, abizenak zeizkiazu, Zeles... Tintxo Azarian eta Zeles Albizu. Hori da, eta zuei bioi ere bai, eta esandakoa, Laister berriz ikusiko dugu elkar, irrati guinetan ezpada kontzertuetan hori ere gauza derra dela. Garren kafean beste 25 musikarirekin. Orkesta. Eskerrik asko bikote. Entzuleo gure bagoaz bihar goizeko 10:20 hementsi izango gara bigarren kafe hartzeko. Bien bitartean informazioaren txandorain naiz irratian, zaindu asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.